3, 2, 1, denbora. Gipuzkoako kostaldeko herria. Isilik, Hondarribia, bai. Euskal sukaldari ezaguna. Zer? Martin Berasategi, bai. Hirugarrena, Afrikako metirik altuena. Bestela paso esan, Paso. Kilimanjaro zan. Laugarrena, Barazki iztinetako personaia ezaguna. Doraemon ez da. Doraemon. Onkaizta Doraemon hor, seguro, zaitik, Bob Esponja zan. Demora bueltu da. Eta bueno, gero, Oskarren galdera, pilotak ezaguna, eta Rolaizo bat zan. Vale, bueno, oso. Segidan, Bartoloak. Bartoloak zuen txanda, Beste bost galdera, Demora gutxi dago, proba ondan, bost galdera bakarrik dago, eta azkar erantzun dago, bale? Ea, bat, 2, eta 3, demora. Etxean, kalean eta eskolan aurki dezakegu. Arkatza. Ez, arkatza ez. Paso. Zakarrontzia, Hego Amerikako herrialdea. Hego Amerikako herrialdea oso ezaguna da. Paso, Argentina, hirugarrena Gipuzkoako ibai ezaguna. Urumea. Urumea, bai oso ondo, laugarrena Bikaintuzeko proba politenetako bat. Paso. Aipatu dugu bi Iztribuaren garba, eta bosgarren Alemaniako futbol talde ezaguna. Bayern Munich, bai, oso ondo, bueno. Ea, jarraian, Maianez ditxanda. Ez badakizue, lehenengo kolpean ez badakizue erantzuna, paso esan eta jarraitu horrea, ez dela horrengoa gatu duzu eta, bale? Hor, azken lehenengo kolpen ikusteko erantzuna dira, ez da ez ikusten lehenengo? Ea, bai? Bat, 2, Maiane eta 3. Trigitikari ezaguna. Kepa Junkera, bigarrena, norbeti zerbait egin dezan erregutu nahi diogunean, egingo dugu. Erregutzeko? Zer? Belaunnikatu, Euskal Telebistako aurkezlea. Kili. Animo. Paso, Xabier Euskitze, Nafarroako hiriburuko santu ezaguna. Nafarroako hiriburuko santua. San Fermin zan, eta bosgarrena, Afrikako herrialdea, Madagaskar, bueno. Zaila galdera? Bai? Seguro? Zaila, bai. Zenbakiak zaila, gau zaila, gana zaila? Zaila, nire. Eta txandantan, laugarren taldea, bandak, zuen txandamen, Post galdera. Eta, demora, hasiko da, bat, 2, eta 3. Gorputz atala, odola garbitzeko ezinbestekoa zaiguna. Gintxurduna, ondo bai, bigarrena, jaki ezaguna, otarteko moduan, jan dezakeguna. Otarteko moduan, jakika. Batzuan tortilla. Baratzean erabiltzeko lanabesa. Atxurra, bai, laugarrena, horretan bizien animalia handitzean hilen bihurtuko dena. Bai, eta bosgarrena puntuko gizonik azkarrena. Nola? Zuzaiko. Bueno, publiko bazekin, galdera, bai? Bale, oso ondo. Bueno, zer dira, zaila galdera, kierra, ez dira, zer. Ea, lehenengo. Zer da zer taldea, zuen txanda da lehenengo, bale? Nik esango dut, definizioa esango benik, eta zuek marzu aukeratu hortik zein da. Ondo esan ezkeo, aurre jarraituko zuek, ez izan ezkeo, erreboteango da, eta zuek aseratik berriko, bale? Bai, orduan, adi, berari erantzunei, errebotean, egotean nahiko ohikoa dago probontan, bai? Ea ba, prest, zer da zer? Bat, 2, eta 3, denbora! Zekena, xurra. Eskulaburra. Bai, lapurra iparraldean. Eskuzikila. Bai, besamotza. Eskubakarra. Bai, beste emateko joera duena.
Eskuzabala. Bai, nekazarien lanabesa. Eskuarea. Bai, idazteko besteak beste eskuinaz baliatzen dena iparraldean. Eskuitia. Bai, eta boterea agintidea ahalmena. Eskua. Bale, ondo, bai, izan. Bueno, ez da errebotegion kasu honetan. Baina lasai, dana izango zuen gutxienez behin hasteko aukera. Bigarrena. Bueno, hori egia zuen presa bete. Ba aurrera, Bartoloak. 1, 2 eta 3. Ospa alde. Hanka. Bai. Adimena, zentzua. Burua. Bai. Panpina. Nia. Bai. Postorraz batean aria sartzen den zuloa. Ahoa. Ez. Ospa alde errebotea zuek. Ospa alde. Hanka, bai. Adimena, zentzua. Bai. Panpina. Bai. Postorraz batean aria sartzen den zuloa. Zer? Bai. Itxasoaren gainazala. Ez, errebotea, ospa, alde. Bai, adimena, zentzua. Bai, panpina. Bai, postoraz batean aria esatzen den zuloa. Bai, itxasoaren gainazala. Bai, indarra ahalmena. Ahoa ez, errebotea, ospa, alde. Adimena, zentzua. Burua. Bai, panpina. Iria. Bai, postoraz batean aria esaten den zuloa. Begia. Itxasoaren gainazala. Bizkarra. Bai, indarra ahalmena. Besoa. Bai, eta ibaiaren bokalea. Ahoa. Bai. Bueno, gutxia digertu zate, baina dana asmatu behar da. Bueno. Jarraian, Maiane, zuek hasiko zate, eta beste guztiak ere adi, beste esandako hitz egin, Ea ba. Prest, Maiane? Ea ba. Ba, bi eta denbora. Tortolaxa, taba. Zer? Ez, errebotea, tortolaxa, taba. Zuek? Esan zerbait? Kailoka. Bai, ahari jokoa. Ahari jokoa. Kopeka. Bai, handia, ederra. Ez, errebotea, tortolaxa, taba, zuek. Kailioka. Bai, ahari jokoa. Topeka. Bai, handia, ederra. Giarra. Ez, errebotea, tortolaxa, taba. Kaiola. Bai, ahari jokoa. Topeka. Bai, handia, ederra. Xukatu. Ez, errebotea, tortolaxa, taba. Bai, ahari jokoa. Bai, handia, ederra. Ez, errebotea, adion, tortolaxa, taba. Kaioka. Bai, ahari jokoa. Topeka. Bai, handia, ederra. Ona. Bai, izenik gabeko haragia. Ez, errebotea, tortolaxa, taba. Kailoka. Bai, ahari jokoa. Topeka. Bai, handia, ederra. Ona. Bai, izenik gabeko haragia. Giarra. Bai, biarra eta, bai, mono. Prest, pandak. Bat, bi eta 3, denbora. Hegoaldean hilda. Seko. Bai, odeia. Zer? Odeia. Ez, errebotea hilda hegoaldean. Seko. Bai,
odeia, Goibela. bai, botillaren buxona hegoaldean, Kortxoa. bai, mauka markinean, Titulikatu. ez, errebotea, hilda hegoaldean, Seko. bai, odeia, Goibela. bai, botillaren buxona hegoaldean, Kortxoa. bai, mauka markinean, Txokoa. bai, trikua, Zagarroia. bai, lozintxatu, lauzengatu iparraldean, Titulikatu. tituligatu, bai, eta ezi otzandu Nafarroa berean, Enezitu. bai, oso ondo, hori izan, bueno. Bost galdera eta hitza askotu beharra, bale? Bueno, ez dakit, keak egiten dut zara pantailan da, bai, ez? Bale. Ea, ze simbola, prest, bat, bi eta hiru, denbora. Gernikako arbola kantaren egilea. Iparragirre. Bai, munduko mendirik altuena. Everest. Everest, bai, zer ez dago. Ipar Amerikako herrialdea. Estatu batua. Bai, estatu batua, laugarrena, garraio bide osasungarria. Bizikleta. Bizikleta, bai, bueno, zen martxa eta Gipuzkoako kostaldeko herri txikia. Getaria. Getaria, bai, bueno. Denbora zorran izan dezuzuek, Bat, bi eta hiru. Irimora bidean urtrago bat edana izango dugu bertan. Xili. Paso, Lizarriturri. Mendi puntatik botata egan egiteko tramankulua. Perapentea. Bai, parapentea oso ondo. Kotxe marka ezaguna, baina oso garestia. Ferrari. Ferrari, bai, Forma geometrikoa. Irukia. Irukia, bai, eta bosgarrena, urteko 12 hilabetetako bat. Urtarria. Urtarria, hau ezak zaila, Hale, ondo. Ea, jarraian, Las Plus. Zuen txanda, Ba, prest, bat, bi, eta hiru. Kamelu gainean gabiltza beti. Eta Baltasar, ondo, bai. Zumarragako erdiguneko kalea. Zora luze. Bai, oso ondo. Eguneko albistegeik garrantzitsuenak jakiteko. Gaur egun. Gaur egun, bai. Goizeko gure etxai handiena. Paso. Iratzargailua. Eta Afrikan eta Asian bizi den animalia handia. Elefantea. Elefantea, bai, isilik mesedez besteke, ez dela zoga grazirik, Vale, ondo. Haupa Las Plus, bai, joder, animatzai eta guzti, Ea, mingain zuri, zuen txanda, Animo mingain zuri, venga. Bat, bi, eta hiru, denbora. Futbol jokalari ezaguna. Txilik, Paso, Antoine Griezmann. Janaria erosi nahi dugunean, joango gara bertara. Supermerkatua. Bai, oso ondo. Donostiako uhartea. Paso. Santa Clara. Gipuzkoako mendia. Paso. Txindoki eta azkeneko Amerikako herrialdea. Abertza dauka. Brasil izan. Bueno. Jakin da bai, erreza baina. Asmatu behar. Orain tribuaren berba egingo dugu, bale? Hoi, tribuaren berba. Eta definizioa nik esango dituak, bale? Ea ba. Prest, bat, bi, eta hiru. Ezereza. Utsa edo hautsa, bai. Ostatuaren salneurria. Oesaria, bai, esan mikrora, Oialzati ondatua. Zer? Ez. Ezereza, errebatea, ezereza. Utsa edo hautsa. Bai, ostatuaren salneurria. Oesaria. Bai, oialzati ondatua. Zarpa. Zarpa, bai. Kuskuseroa. Begiratal. Ez. Errebotea, ezereza. Bai,
ostatuaren sarneurria, oesaria bai, oialzati ondatua, zarpa bai, kuskuseroa, jakimimosoa bai, pixontzia, ipurpotoa bai, iruditu Bizkaian, bai, eta uzta bildu iparraldean, uztatu bai, oso ondo. Oso ondo, bueno. Hoi dira zuen tribuaren berroak, danak aski ezagunak. Beraz, zaitasun ondirik gabe ingo zuek, Ea bat, bi, eta hiru. Zoritxarra, nekea. Zama, bai. Medikuntzan begietako gaixotasuna. Eiera. Ez. Errebotea, zoritxarra, nekea. Bai. Medikuntzan begietako gaixotasuna. Gandua. Bai. Arduratsua, hartatsua. Jeloskorra, bai. Sarritan. Maiz, bai. Gauzak ongi azaldu gabe mintzatu. Eiera ez da. Zoritxarra, nekea. Zama. Bai. Medikuntzan begietako gaixotasuna. Gandua. Arduratsua, hartatsua. Jeloskorra. Bai. Sarritan. Maiz. Bai. Gauzak ongi azaldu gabe mintzatu. Gozakaiztu. Ez. Zerrebotea, zoritxarra, nekea. Zama. Bai. Medikuntzan begietako gaixotasuna. Zer? Gandua, bai. Arduratsua, hartatsua. Jeloskorra. Bai. Sarritan. Maiz. Bai. Gauzak ongi azaldu gabe mintzatu. Ilunagarren. Bai. Errota, iparraldean. Eiera, bai. Eta desafinatu. Gozakaiztu. Bai, oso ondo. Bueno. Zuen txanda orain, bale? Bazkluz. Prest. Bat, bi, eta hiru. Boxeoa. Zer? Jokatu ez. Boxeoa. Maskuiloa. Ez. Boxeoa, errebotea. Ukabilketa. Ukabilketa, bai. Jo, eraso, iparraldean. Zuzkidura. Ez. Errebotea. Boxeoa. Ukabilketa. Ukabilketa, bai. Jo, eraso, iparraldean. Abade. Ez, abade, no izan abade da. Boxeoa. Bai. Jo, eraso, iparraldean. Jokatu, bai. Ezigaitza, Bizkaian. Ezigaitza. Zizkidura ez. Errebotea, boxeoa. Ukabilketa. Bai. Jo, eraso, iparraldean. Jokatu. Bai. Ezigaitza, Bizkaian. Neoiz. Ez. Errebotea, boxeoa. Ukabilketa. Bai. Jo, eraso, iparraldean. Jokatu. Bai. Ezigaitza, Bizkaian. Uztua, bai. Inoiz, iparraldean. Neoiz, bai. Larruazalean ateratzen den baba. Ez, errebotea, boxeoa. Ukabilketa. Bai, jo, eraso, iparraldean. Jokatu. Bai, ezigaitza, Bizkaian. Bai, inoiz, iparraldean. Neoiz, bai. Larruazaleko baba, maskuloa zan. Apaiz abade, eta horniketa zuzkidura. Hoxe zan, Eta txanda dauka, ningaizurik, bale? Ningaizuri txanda, eta beste guztik, errebotearen zai. Adi batez ere, sex simbolak, zuzate ondoren eta, Erreboterik gengo baliz, noski. Ea bat, bi, eta hiru. Azaleko seinalea. Zagaia. Ez, errebotea, azaleko seinalea. Zimurra. Ez, errebotea, azaleko seinalea. Lago. Ez, errebotea, azaleko seinalea. Orezta, bai. Zekena, zikoitza. Sorkatu ez, errebotea, azaleko seinalea, zuentzat, bai. Orezta, bai. Zekena, zikoitza. Agudo. Ez, errebotea, azaleko seinalea. Orezta, bai. Zekena, zikoitza.
Ez, errebotea, azaleko seinalea. Oresta. Bai, zekena, zikoitza. Zimurra. Bai, besteen zorigaitzak emandako atsegina. Besteen zorigaitzak emandako atsegina. Sagaia. Ez, errebotea, abezi arrazake, azaleko seinalea. Oresta, bai, zekena, zikoitza. Zimurra, bai, besteen zorigaitzak emandako atsegina. Zer? Asperra, bai, bultzatu lapurdin. Bultzatu lapurdin. Sagaia. Ez, errebotea, azaleko seinalea. Oresta. Bai, zekena, zikoitza. Zimurra. Bai, besteen zorigaitzak emandako atsegina. Asperra, bai, bultzatu lapurdin. Laga. Zerrebotea azaleko seinalea. Oresta. Bai, zekena, zikoitza. Zimurra. Bai, besteen zorigaitzak emandako atsegina. Bai, bultzatu lapurdin. Bueno, bazpare gehiatu hortxe, 3 erantzunekin bintzat. Bale. Bultzatu lapurdin sorkatu zen. Eta gero ondorengoa, ez da definizioak esan, beraz. Bueno, azkerik asko. Sex simbola, bazkestaz, las plus tamik gaizturi, segizuen legutana.